Nik askotan pentsatu dut Euskal Herriak beste herri batzuk ez dituzten aukera dituela, eraikuntzan gauden herri bat garelako, ezta? Orduan, oraindik aukera dugu beste herri berri bat eraikitzeko. Eta gure bizi dugun gatazkaren ondorioz, nik uste dut, hainbat balore landu ditugula, apartekoak, gizarte occidentalean oroar galtzen ari direnak, ezta? Eta gatazka horren minak eta gatazka horren zauriek eta eraman gaituzte persona bezala giza balore batzuk urrutirago eramatera, elkartasuna izan daiteken bezala, edo izan daiteken bezala empatia, edo izan daiteken bezala, ez dakit, ez da? Balore intimoa direna, baina kolektiboa galdi berean. Eta gure gatazkaren ondorioz landu ditugun balore hoien guztien gainean eraiki dezakegu herri eder bat. Hori da nire inpresioa. Baliatu behar genuke gertatu zaigun txar guztia, inoizko gauzarik ederrena sortzeko. Gainera gizarte txiki bat gera, eta gu posible dugu gure eskala txiki honetan zerbait koherente eta kolektiboa eraikitzea. Oraindik ez gara izango garena, eta ja ez gara izan ginena. Eta tarte hortan gaude, eta aldi berean barrurantz begira, munduari begira ere jarri gaitezke, eta munduari esan beste mundu bat posible dela, eta gu Euskal Herria gerala horren adibidea. Gure ritmora, nire zure gure ritmora.